Duela 4 urte Jaurlaritzak atera zuen halako liburu mardul bat. Erosi nuen hemengo denda baten ez. Eta suertatu izan zen 700 orriko liburu bat. Hauxe. Eta hortan irakurri egin nuen, eta hortarako behar izan nuen abuztu osua. Eta, nahiko liburu interesgarria iruditu zitzaidan, aldi berean, askotan, samarra irakurri eta ulertzeko, ze azken batean niz naiz aditua ez euskeran, eta zelako kontutan ez. Eta iruditu zitzaidan, euskararen historia orokorra oso gai interesgarria izan litekela, halako hitzaldi bat antolatzeko. Eta hortan jarri nintzen harremanetan Euskal Herriko Unibertsitateko adituekin, eta besteak beste proposatu zidaten, Julen Manterola etortze dila hitzaldi hori emateko. Geroztik gainera beste halako aurkikuntza berezi batzuk egin izan dira, eta horrek gaia nolabait pilpilan jarri izan du. Dena den, hemen agertzen den bezala, ez da euskarari buruz izango dugun hitzaldi bakarra izan ere datorren astean, beste hitzaldi bat izango dugu Pello Salaburun eskutik. Kasu honetan izango da euskara batuari buruz. Zergaitik hartu izan zen euskara batua sortzeko erabakia, zentzuk izan ziren garai hartako baldintzak, ze liskar sortu izan zen erabaki hori hartzerako orduan, ze metodologia erabili izan zen euskara batua sortzeko, eta halako kontutaz aukera izango dugu hitz egiteko. A ber, ontzelan dauen, abentze pagina. Eskaperi eman da. Bai, baina egite aurrera. Jakin dezazuela, Juleni hitza eman aurretik, jarduera honek daudela Gipuzkoa belaunaldi artekotasun izeneko proiektu baten barruan kokatuta, eta gure asmoa dela datozen hileetan ere beste antzerako jarduerak antolatzea. Besterik gabe, hementxe daukagu Julen Manterola, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, euskararen historia orokorrean aditua dena, eta lehen aipatu izan dit, bere kezka nagusiena gaurko zala nola ordu betian euskararen historia orokorra azaldu. Pentsatzen dut gai izango dela eta eskainiko digula oso hitzaldi interesgarria. Mila esker. Ondo, mila esker zuei etortzeagatik eta mila esker Isia Kooperatiba elkarteari ni gonbidatzeagatik. Horrek berak aurreratu duen bezala, ordu betean 2000 urteko tarte hartu dut, 2000 urteko tarte horren berri emateko lanak izango ditut. Materiala uste dut ekarri dudala ez ordu beterako, baizik gehiagorako, zenbait gauzatan behar bada salto egin beharko dut. Saiatu naiz ekartzen gauzatxo bat edo beste, arrasaterekin edo lotura izan zezaketenak. Batez ere, erdiaroko gauza batzuk eta gero 16. mendeko kontutxen bat edo beste. Orduan, besterik gabe, hasi egingo naiz, nire gaurko aurkezpenarekin. Hor jarri dut hasieratik kako txartean, hasiera bat hizkuntza batez ari garenean, ezin delako inoiz hola zedarritu, eta izango da nire hitzaldi honek asmoa luke bukatzekoa 20. mendean. Hain justu, heldu den asteko
hitzaldian aurkeztuko den gai horrekin, Euskara Batuaren sorrerarekin. Lehendabiziko galdera, hemen zuei edo ingo nizuekena da, ea zertaz ari garen historia ari garenean, zeri deitzen diogun historia. Historia da idatzia. Idatzia noiz dagoen orduantxe hasten da historia. Eta idatzia baino lehenagoko guztia aurre historia da. Hori da historiaren definizio ertsia. Beste galdera da orduan noiz hasten den historia, gure euskal testuinguru honetan, euskarari dagokionez. Eta hemen hemen datorri izpidera lehen aurreratu zuen Irulegiko eskuaren kontu hori. Nik hasiera batean burutan nuen hortaz gauza askorik hitz egiteko, baina kartela ikusi nuenean ezin bestean sartu behar izan dute zerbait. Eta denbora soberan izango dudanez, erabaki dut, hau da, esaten izuena, Irulegiko eskuaren kontu hori, ea hau ote den, galdetzen dute, hau ote den euskararen lehen lekukotasuna. Hala balitz hemen hasiko litzateke euskararen historia, euskara idatziaren historia. Esaten nuen bezala, denbora soberan dudanez, erabaki dut Irulegiko eskua baino lehen Marteko aurpegiaz hitz egitea. Marteko aurpegiaz, hau erabiliko dut adibide hau pixka bat agertzeko, ze ikuspegi dudan nik, eta ez nik bakarrik euskallarien artean Irulegiko eskuaz. Marteko aurpegia da hori, hor goian dagoen hori. Hori da 1976an Baikin Zundak atera zuen argazkia. Eta horrekin piztu dira teoriak denetakoak, imagina ditzakezuen eta Iker Jimenezek ongi agertuko lituzken horietakoak. Kontua da, 1988an toki berari beste argazki bat atera ziotela, eta hauxe da ikusten dena. Hau ez da ez Marteko aurpegirik, ez ezer. Galdera da, honi nola deitzen zaion, psikologoek eta nola deitzen dioten, hauxe da hitza, pareidolia deitzen zaio, honi. Greziar jatorriko hitzak dira, para eta idolia, itxura antzeko edo esan nahi duen hitz bada. Eta normalean guk, gizaki bezala, ohitura izaten dugu, ikusten ohituak gauden zer horiek ikusteko. Ikusten baldin badugu, ez dakit, ikusten baldin baditugu 2 puntu eta holako marra bat, hor aurpegi bat ikusteko diseinatuta gaude edo entrenatuta gaude. Eta hori da, kasu honetan, gertatu zena. Hor ikusi genuen, begitxo bat, sudur itxurako zerbait, bide batez sudur itxurako horretan dagoen itxurazko zulotxoa, ez da zulotxoa da argazkiaren kalitate txarraren ondorio den zerbait, eta holako bezat. Pareidolia hori da, joera dugu ikustera entrenatuta gauden gauzak ikusteko. Nola esateko, gure aurretik izandako esperientziara egokitzen ditugu gauza berriak. Eta jakina Irulegi gauza berri bat da, saiatu garena, edo zenbait hizkuntzalari saiatu da horrekin gure esperientziaren arabera ikusten. Mango dizuet beste adibide bat, holako itxurazko kontuek nolako zera izan dezaketen, hizkuntzazkoa. Idatzizko pareidolia baten adibidea. Pareidolia berez da irudiei dagokien zer bat. Ekarri dizuet antzeko adibide bat, letra segida batekin praktikatu edo dezakezuena edo dezakeguna. Guk hau irakurrita, edo zuek hau irakurrita, zer da lehendabiziko ikusten duguna. On daitezke aldeak, baina gaztelaniaren hiztun garen neurrian, esango nuke, ehuneko handi batean hor ikusten duguna, edo burura etortzen zaigun egiten dugun asoziazioa, dela hor eguzki ikustea. Frantses batek hau bera ikusita, eta frantses batek du gaztelaniadun batenaz bestelako esperientzia linguistikoa, frantses batek hor ikusten du lurra. Hori frantsesez, sol delako lur.
Orduan, hor zerk erabakitzen du hori zer den. Nik ez dizut beste daturik eman. Hor erabakitzen du begiaren, begiak zer agintzen duen, nork ikusten duen, noren begiak begiratzen dion datu horri, horren araberako ondorioak ateratzen ditugu. Musika zalea den norbaitek hemen ikus lezake musika nota ere bai. Orduan, personaren begiaren edo interesen araberako interpretazioak egin daitezke. Eta hori nahi nukenik gogoan izan dezagun, halakoak ikusten ditugunean, barkatu? Bai. Halakoak ikusten ditugunean. Guk lehendabiziko hori ikusi, hor, euskara. Bai edo ez, beste guztia ez dugu ulertzen. Ez dakigu hori benetan zer den. Egia da, euskaldunak agertu diren, euskaldunak gero historian agertu dira, bizi izan diren tokian agertu dela, baina ez da aukera bakarra euskaratik aztertzea. Beste aukera bat da esatea ez dakigula, eta hori ikuspegi zientifikotik erabat aukera zilegia da, eta ere gehiago praktikatu beharrekoa. Orduan, kasu horretan esaten genuen, zein begirekin, zein espektatibarekin begiratzen diogun horri, gauza bat edo beste adieraz lezake zer horrek, datu berberak. Ezin dugu antzi, hau da lehen esaten izuena, espektatiba horiek zerikusi gutxi izan dezaketela errealitatearekin. Hori ere kontuan hartu dugu. Espero dut ez dizudala zapuztu, lehendabiziko diapositiba hauekin azken hilabeteetan edo sortu den zer hori, baina nik uste dut egin beharra dela, holako dei bat, zuhurtzierako dei bat egin beharra dagoela. Eta hori da nik kirulegiko eskuaz esateko dudana, orduan ez da gauza positibo, ez negatibo, oraindik beste guztia ulertzen ez dugun neurrian ezin esan dezakegu euskara den edo ez den, edo euskaratik interpretatu behar den edo ez den, aukera bat gehiago da, ez ezinbestean aukera bakarra eta aukera zuzena. Orduan, berriz ere galdetzen baldin badut euskararen historiaren hasiera noiz koka dezakegun, lehendabiziko testu luzea 1555koa da. Hor bai esan dezakegu euskara historian sartu zela. Zer gertatzen da euskararen kasuan? Badira hizkuntza batzuk eman dezagun Ipar Ameriketako hizkuntzak. Horiek historian sartu ziren kolpez. Ezagutu zituzten europarrak, eta europarrak ezagutu zituztenean, orduan hasi ziren beraien hizkuntzak idazten. Horrek ez du esan nahi lehenago idazten ez zituztenik, baina hizkuntza horiek historian, idatzian sartu ziren orduan. Euskararen kasuan 1555ko data hori ezar dezakegu, baina badago beste kontzeptu bat importante dena, maiz aipatzen ez dena, eta da, edo jende, gai hauetan aditua ez den jendeak ezagutzen ez duna, eta hori da protohistoriarena. Protohistoriarena. Euskararen kasuan, historia eta historia aurrearen, nola esateko, datu idatziak ditugun eta datu idatziak ez ditugun garaien arteko tarte hori, esan dezagun lurruntsua edo dela. 1555ko hori testu luze bada. Hori baino lehenagoko urtetan, lehenagoko mendetan, baitugu hemenka euskarazko datuak ere. Horri guztiari deitzen zaio protohistoria. Datu horiek nolakoak dira? Normalean izaten dira, hola deitzen zaio, tradizio sekundariokoak. Ez dira euskaldun batek euskaraz idazteko helburuz idazitako testuak. Dira, erdaraz idazitako testuak eta tartean suertatzen dira euskarazko gauzak. Euskarazko normalean izenak, leku izenak, persona izenak eta halakoak. Euskaraz holakoak ditugu kristondoko lehendabiziko mendetik aurrera. Ordan pentsa dazue, protohistoria dela historia bera baino luzeagoa. 1500 urteko protohistoria bat dugu. 1555 arte, 1500 urte inguru ditugu. Eta hori da, protohistoria zer den hementxe duzu. Latinez edo romantzez idatzitako testuetan agertzen den euskara hori. Dela
leku izenak, dela persona izenak eta alakoak. Garai honetan, protohistorian dugu batetik izango genuke antzinaroko erromatar garaia, pixkatko kadezazuen, eta bestetik erdiaroa. Hor, baditugu froga zuzenak eta datu zuzenak euskararenak. Gero baditugu ere bai zeharkako frogak, euskara hortzela erakusten dutenak, hauek ja zera teknikoagoak dira, getaria bezalako hitz bat ezin da azaldu, espaldin bazuten euskaldunek hola oskatu latinezko hitz hori. Hau, getaria bi ditugu euskal kostaldean, bata Gipuzkoan bestea Lapurdin, biak getaria ahoskatzen dira, hori erromantzez ahoskatuko zen, latin hiztun batek bukatuko zuen ahoskatzen, esan zagun zetaria holako zerbait. Getaria ahoskatzea, hori da froga noizbait, garai hortan euskaldunak hor zeudela. Antzekoa gertatzen da zegama eta halakoekin, edo ultzama eta halakoekin. Segisama batetik, hori izen zelta bada, euskara zarrean eseak zeta egiten ziren, eman dezagun latinetik hartu genuen spata, eta hori ezpata egin genuen. Segisama bezalako zerbaitek zegama eman du. Hori gaur egun ez da gertatzen. Guk gaztelaniatik edo inglesetik hartzen ditugu hitzak esearekin eta ez ditugu zetarekin ematen, gaur egun. Garai hartan bai. Eta horrek frogatzen du garai hortan euskaldunak edo izango zirela izen horiek ahoskatzen zituztenak. Hauek dira zeharkako frogak nola esateko. Gauza tekniko horietan enaiz gehiegi luzatuko, ze euskararen tripak edo fonetikazko tripak ezagutu behar dira eta nahiko gai elkorra edo idorra izan daiteke. Orduan, pixkatek historia orokorretik joko dut, kanpo historia orokorretik. Periodizazioaz, ari garela, euskararen garaiak edo nola, guk filologok nola begiratzen ditugu, nola antolatzen ditugu. Aurkeztuko dizuet lehenik. Izango ditut bi diapositiba pixat orokor, eta gero pasako naiz garai aritzera. Lehendabiziko honetan segitzen dugu Lagarraren 97ko lan bat, berak bereizten ditu antzinaroko zer horiek, akitanierazko lekukotasunak, gero erdiaroko euskara, euskara arkaikoa edo deitzen dena, hor dituzue datak, gero euskara zar eta klasikoa, lehen euskara modernoa, azken euskara modernoa eta euskara batua. Garai horiek bereizten dira, edo bereizten ditugu filologok, euskarazko produkzio idatzia sailkatzeko, kronologikoki sailkatzeko tenorean. Hauetan denetan izaten dira, irizpideak izaten dira linguistikoak eta filologikoak. Eman dezagun, 1745 hau, fetxa seinalatua nola esateko, Larramendik atera zuelako bere hiztegia. Eta hortik aurrera gauzak aldatu ziren. Hartzen baldin badugu 1400-1600 arteko zerak, testuak, eta gero agertuko zaigu Arrasateko erreketa, hain justu, hor ikusiko dugu, badirela ezaugarri batzuk arkaiko edo ditzen ditugunak, aditz zahar batzuk, gaur egun batera erabiltzen ez dienak, gutxi gora bera, bere gorena izan zutenak 1600 urtera bitarte. Eta data hauetako bakoitzak badu hola mugarri txo bat edo beste. 1880an horre zera azkueren lan batzuk ditugu, hemen 1988 argita garbi Euskara Batuaren sorrera dugu. Beste zer orokorra, Euskararen historiaz, beste diapositiba orokorra, garaiz garai hasi baino lehen, hauxe da. Hau da, pixka bat, Euskararen mugen atzerakada erakusten duen mapa. Orduan, esaten dugunuen duela 2000 urteko Euskarari buruz ari garenean, ari gara inguru honetako datu ez. Gaur egun Euskal Herritzat jotzen ez dugun inguru horretako datu ez. Horri deitzen zaio akitaniera edo gero ikusiko ditugu idazkun batzuk ekarri ditute argazkiak. Eta gero hemen ustez Pirineotan Euskal leku izen batzuk edo daude, gutxinez Koromines ezkeroztik hala proposatu izan da. Ni gero eta eseptikoagoa naiz leku izen hauek benetan Euskara diren edo gaur egungo Euskara historikoarekin lotu behar diren.
Inguru hauetan, euskara egon zitekela, bueno, erdi segurutzate jo genezake. Hemen badugu eskualde bat, Errioxa, ez dakite, Ezkarai hartzen baldin badugu, edo Galbarruli, edo Naharruri, Nafarruri eta holakoak, izen horiek guztiak euskal kutsu badute, naizta Burgosen eta Errioxan egon. Horiek lotzen dira erdiaroko zer batekin, lurralde zabaltze batekin. Ikusiko ditugu kontu horiek. Eta bestela, euskararen esan dezagun joera historikoa beti izan da lurraldez, behintzat murrizteko joera izan da. Iruña Beleia kokatuko litzateke, izango litzateke baldin eta benetakoak balira, eta nik ez du sinisten benetakoak direnik, horiek erromatar garaikoak izango lirateke. Hori izango litzateke hemen hori izango litzateke hemen inguruan, eta horiek izango lirateke, egia esan datak horiek nork aurkezten dizkizuen aldatu egiten dira. Kenner bere bizitzaren bukaera aldera zegoen horiek ezin zirela izan 3. mendekoak, izan behar dutela geroagokoak, hortan sinisten duenak, berak ezarri beharko du horren datan. Nire ustez ez dira datu sinesgarriak horiek. Orduan, horiek euskararen historiari dagozkion zera hauetan ez ditugu kontuan hartzen. Nik behintzat ez ditut kontuan hartzen. Hauek dira, hasiko naiz, esan dizuet garaiz garai egingo dudala, Akitaniera lehendabiziko eta 3. mendetan zera da. Akitaniarrak zeuden hemen. Hau da, Garona ibaiaren arroa, hau Burdigala, hau da Bordele. Nahiz oso ondo moldatzen. Eta hor agertu dira hainbat lekukotasun, duela Kristondoko lehendabiziko eta 3. mendeen artekoa. Han agertu dira batez ere, baina gero Iruña inguruan, eta baita gero eta gehiago ari dira agertzen Soria aldean, baskoiak Grakurriz eta Kalagurriz hauek noiz zeltak, noiz baskoiak ziren, eta itxura denez inguru horietatik Soria aldera egiten zuten olako transhumantzia moduko bat zera hartzaiek, eta hartzain horiek utzitako arrastoak baditugu izenak. Ikusiko duzu gero persona izenak, eta bai, persona izenak baditugu hor Sorian ere. Horren, Akitaniera ditzen zaio, batez ere, 19. mende azkeroztik horiek lekukotasun horiek euskararekin identifikatu zirelako, Luisiak ezkeroztik, eta Akitanieraren garaikoak dira hala ere, Iruñeko baten bat, Umezar ikusiko du gero, eta Soriako besteren bat, Oiason gaur egungo Oiartzunen agertu den Andere Arriagako harria eta holakoak. Gero argazkiekin ikusiko dugu hobeto. Orduan, hau da beste mapa bat, lekukotasunak Akitanian, hau zera, Gorrotxategiren tesia da, 84koa da zera, hortxe erreferentzia. Iparraldean bat baizik ez da agertu, atarratzen, harri gaineko idazkunak dira. Hau da lehen aurreratu dizuena, batzutan diapositietan dagoena aurreratu egiten dizuet informazioa. Orduan, hegoaldean ere agertzen dira, gero eta gehiago emendatzen ari da kopurua, agertzen diren lekukotasunen kopurua. Hau da lehen aipatzen izkizuen Soriako. Soriako hau aipatzen dizuet, duela gutxi, esango nuke duela urte bete den, Bergaran izan zen duten, gero Santelmoko museora eraman zituzten, eraman zuten erakusketa, oso gauza politak. Nolakoak dira orduko datuak? Toponimoak, hauek iritsi zaizkigu adibidez Plinio Zarraren edo Estrabon garaiko geografoen eskutik, sekula hemen izan ez ziren geografoen eskutik,
baditugu izenak hola bilduak, eta gero harri gaineko idazkunak. Bai? Eta holako gauzak agertzen dira, abisun hari, hori euskara den edo ezten, hemen kasunetan erabakitzen dugu hori euskara izan daitekeela asperen bat dagoelako, atxe bat dagoelako. Hori izaten da, antzinateko euskararentzat zerbait markagarria. Bai? Asperen bat agertzen baldin bada, euskara izan daiteke. Euskararen aitzindaritzat jotzen dugun hori izan daiteke. Andere, Umezar, Zezenko, Beltesoniz, hemengo belte hau lotzen da beltzekin, hemen batzuk esango nuke, hau da Soriako hori, Zezenko hori, gaur egungo zezenekin lotzen da. Umezar honetan, ume eta zar ikusi nahi da, hau da Lergako Iruña inguruko hori da. Eta gero beste hainbat izen ere agertzen dira. Persona izenak dira hauek, zuten garai hortako euskaldunek imaginazio hondirik izen personalak ezartzeko bitxia iduri baldin badu ere, beste kultura batzuetan ere agertzen dira olako izenak, seme deitzea, seme bezalako hitz bat bilakatzea persona izen. Gaur egun ez gaude ohituak horretara, ez baditugu hartzen zuhaitz eta olakoak, pixkat modernoagoak direnak, baina beste zenbait kulturatan ere badira. Teonimoak behar bada, esango nuke, hurbilago egon litezkela irudika genitzaken kultuekin. Ez dakit, hartzen baldin baditugu Ipar Ameriketako indigenak, horiek beraien eroientzat edo beraien zerentzat, beraien jainkoentzat, haiek izendatzeko erabiltzen zituzten animali izenak eta alakoak. Batek izena zuen tatanka jotanka, hori zen Sitting Bull, zezen eseria, edo ez dakit zezen jarrian nola itzuliko genuken, eta hola zezen eta ontz eta holako zerak, edo luma bezalako naturarekin loturiko izenak agertzea nahiko ohikoa da. Antzekoak ditugu, guk, asto iluno bezalako bat baldin badugu akitanieraz, hau jainko baten izena da, garai hortako euskaldunek gurtzen zuten asto ilun bat, asto beltz bat, hori zen bere jainkoetako bat. Erauskorritxe, hau da tarratzeko hori, hau da erauts da gaur egun Baxenafarro, gaur egun arte Baxenafarroan irauten duen hitz bada, erauts da zerria esateko beste izen bat. Orduan, hau da erauts, hau da zerri, txo, gorria, txerri, gorri txiki, holako, erauts, gorri eta txe, izan daiteke. Eta gero baditugu beste batzuk ez direnak hain garbiak. Selatxe ditugu, esan nahi dut, interpretazio aldetik. Hauek esaten dugu euskararekin lot litezkela, hain zuzen ere asperen bat dagoelako. Holako irizpidekin ibiltzen gara ezin bestean ezin ditugunean interpretatu. Batzutan onartu behar dugu ezin dugula dena jakin. Eta holako harriak dira, hauek dira estelak. Hemen duzue arbelet, hau da esertedeo, arbelet eta arse. Hemen duzue beletz hori lotzen da, beletz, beltz, zehazki ez dizuet esango, nire ikaslei esaten dien bezala irakasleak ez dakidena, baina, holako interpretazioekin gabiltza. Eta holako harriak dira. Gehiago, hemen duzue kisonten, hemen duzue gizonekin, gizonten eta gizon boniz. Hemen duzue, gizonten atzizki bada, ez dakigu oso ongi zer izan daiteken, baina gizon dago hemen. Eta hor interpretatzen dugu gaur egungo gizon hitzaren bitartez. Hauek dira denak gaur egungo Euskal Herritik kanpo agertutakoak. Hemen duzue beste bat, otarriz, H batekin agertzen da, eta horregatik aurkezten dizuet, baina hemen baduzue beste bat, senbe, eta hori lotzen dugu gaur egungo semerekin, eta gero baduzue berriz ere atzizki hori ten. Lehen kisonten agertu da, lehen orain senbeten, bestean gizon identifikatzen dugu, hemen senbe identifikatzen dugu, identifika dezakegu, baina atzizkia ez. Baina atzizkia behin baino gehiagotan agertzen da. Amoena, ez, hau latinezko hitz da. Hori latina da, bai. Hori izan liteke adibide bat, nola gure begiek interpretatu nahi duten gure esperientziatik, eta adibide hona da, nintzen hortazo hartua. Ni zuzenean ninduan euskarazko tzate jo ditzakegun horietara, bai, oso ona.
Hau da Erauskorritxe, hau da iparraldean agertu den bakarra, atarratzera joten baldin bazarete, noizbait eta hementxe duzu, Erauskorritxe, hau replika bat da, bertan hau bordelen dute, uste dut, esango nuke bordelen dutela, eta bueno, hautxe dakar itzulpena ematen dizu, Erauskorritxeren tenpluari kontsakratua, nork kontsakartzen duen, Gaius Valerius Valerianus. Hau da, Oiartzungoa. Hemen, badauzu zerbat, itxuraz emakume bat da, zaldi gainean, eta Valerius, edo Valeria eta Belteso nis agertzen da, hor. Belteso eta nis, hor, berba ez da ondo ikusten, Beltesoren alabe da izan daitekena. Hau lehen aipatzen izuen ume zahar. Ume zahar, hori da. Hau da, bueno, interpretazio bat da, hau irakurtzea, ume zaharren semeak monumentu hau jarri dio bere lehengusuari, Narungesiri, Abizunarren 25 urteko semeari, horrek bere testamentuan eskatu zuena betez. Hori izango litzateke hemen dagoena. Hau Nafarroan, Iruñan dago. Hau da lehen esaten izuen Zezenko, Soriakoa, bai? S-E-S-E-N-C-O. Bueno, saiatu naiz, bestela ekartzen datu batzuk gaur egungo euskaratik. Bueno, gaur egungo gure edo zuen esperientziatik hurbil dauden datuak aipatzen saiatu naiz. Garai hortakoak, duela 2000 urtekoak edo dira, uste dugunez behintzat, bake, errege, gela, gerezia, bere, gorputz eta halakoak. Hitz hauek duela 2000 urte edo hartu genituen. Hau nola dakigu, guk gaztelaniazko rei hartu izan bagenu, euskaraz errei egingo genuke gehienez ere, baina ez errege. Hartu izan bagenu erromantzetik, patz edo patze bezalako bat, ez genuke bake esango nuke patz. Horregatik dakigu hauek zarrak direla. Gordetzen dutelako, batetik gordetzen dituztelako latinaren ezaugarri batzuk, kasu honetan oso nabarmena da, latinezko hitza 2 silabakoa zen, akusatiboan, pake ahoskatzen zen, erromantzetan ja silaba bakarrekoa zen. Batetik hori, eta gero gainera, euskararen barrenean ere izan dituelako zer batzuk, evoluzio batzuk. Orain, tripa fonetiko horiekin enaiz hasiko. Hemen ikusten dugu adibidez korpus batetik, euskarazkoak badula oraindik bukaerako hori, bai? Euskal erara egina, gorputz, baina espainolez ez dagoena. Eta beste horiekin beste hainbeste. Gero erdiaroko batzuk ere ikusiko ditugu. Erdiaroko euskarara pasako naiz orain. Euskararen mugak zein dira erdiaroan. Lehen ikusi ditugu erdiaroan bazirela Errioxan eta Burgos lekukotasun batzuk, gaur egun leku izenetan toponimian batez ere ikusten dituguna, Larre Ederra bezalako tokiak bezalako izenak dokumentatzen dira erdiaroan, Ezkarai bezalako izenak ditugu gaur egun ere, eta halakoak. Hau Errioxako Briones horretan, Iglesia de Nuestra Señora de Arista badugu. Hemen badugu, Ojakastroko biztanleek izan zuten tirabira bat, horregatik ekarri dut, tirabira bat, eta exigitu zuten, edo aldarrikatu zuten, edo ohitura zuten bezala euskaraz deklaratzea epaile baten aurrean. Eta aitortu zitzaien. Bide batez aitortu zien gaztelako erregeak, ez Nafar Erresumakoak. Perspektibak eta aldatzeko balio duen zerbait. Euskara nola esateko ofizialki onartu edo zen lehendabiziko aldia gaztelako errege batek egin zuen. Ojakastroko biztanleak gaztelagarren menpe zeudelako Errioxako horiek. Eta gero dugu beste eremu bat, eta erdiaroaz ari garenean, Pirinioena. Baldaran izenean, hau izen tautologikotzat, errepikapenezko izentzat jo hoi da, Araneko Arana izango litzatekena, eta Aran hau identifikatzen da euskararekin. Hori da zer bat. Bestea da, Aragoi iparraldeari dagokiona, gero ikusiko dugu, ekarri dizuete 14. mendeko oskako zer bat, datu bat, testu bat, nahiko ondo ulertzen dena. Euskara debekatuz.
Galdera izan ohi da, ea batez ere Errioxako hauek eta Pirineotako hauek zer diren. Erdi Aroko zabaltze baten ondorio, ala duela 2000 urteko euskara inoiz zabalduago baten azken ondar. Pirineotako, barkatu, Errioxako datu horiek hemen ikusten genuen eremu hau, eta maparen bat aurre, inguru hauek birpopulazioz, inguru hauetako euskal toponimia birpopulazioz esplikatzen dituzte historialariek batez ere. Badago, esaten duenik oraindik hori erromatarren garaiko azken ondarrak direla esaten duenik bada, baina oraingoz behintzat gaur egungo historialaren artean onartuen dagoen ideia da hori Erdi Aroan berriz ere euskaldunek hartutako edo lehendabizikoz hartutako lurraldeak zirela. Orduan horiek dira, bi aukerak, garai hortako, Pirineotako eta Errioxako euskal datuetarako. Pirineotan ez dakigu oso ondo, Pirineotako datuak ere ez direlako Errioxakoak bezain gardenak, ez ditugu bestela esateko Pirineotako euskal itxurako izen horiek ez ditugu hain ongi ulertzen. Badira adibidez Esterri bezalako herri izenak. Esterrik badu euskal soinua, nolabait esateko, baina badu euskal soinua eta ez du latinaren soinurik, eta ez du, modu zabarran hitz egiteko, ez du hizkuntza galoen soinurik, eta ez du latinaren soinurik. Orduan, iaia besteak deskartatuz iristen gara esatera edo iritsi zen korominaz esatera horiek euskarazkoak izan zitezkela. Baina haulak, bai. Lleidan toponimia asko dago, Bai, ikusi nahi nuke zein diren zehazki, nik begiratu ditut zehazki korominazek aipatzen dituenak, eta dira gutxienean zalantzazkoak. Beste, bai, emaidazu bat ziurra inguru hartakoak. Bai, olakoak badira berri eta alakoak badira eta gero badago beste atzizki bat askotan agertzen dena hotz, US eman duena, euskararekin lotu izan direnak. Baina ez dira, guk hartzen baldin baditugu, eman dezagun, aurkitu idazu Pirineotan izen bat aga atzizkia daukana, Lizarragako edo Mendiagako edo Arriagako aga hori duena. Ez duzu bat aurkituko, zero. Maidazu beste bat eta daukana. Lizarreta edo Zumarreta edo ez duzu bat aurkituko. Baina non dago? Bai, baina ez dago Hueskan, Bai, orain ikusiko dugu ez dela berdin Hueskaz hitz egitea edo Lleidaz hitz egitea. Bai? Barkatu? Betortz. Eta hori non dago? Vale, ikusiko dugu, oraintxe dator lehen aurreratu dizudan Hueskako hori. Esaten dizuet, ez dela berdin Hueska Lleidarekin konparatzen baldin badugu. Orain dator lehen esaten dizuen datua. Hau da, Oskako udal arauak, lehen esaten dizuen 1349koa, eta hemen debekatu egiten da euskaraz hitz egitea. Debekatzen da algarabiaz, arabieraz, eta debekatzen da hebraieraz hitz egitea, eta horrekin batera euskaraz ere hitz egitea. Hau har dezakegu Oskako mendialdean behintzat euskaraz hitz egiten zelako zantzu bezala. Badira beste izen batzuk abiez niri burura datorkit Aierbe edo Loarre bezalakoak. Badira beste batzuk abiez ekialderagokoak, Ubarra, hor badago monastegio bat, eta hori urrekin lotu izan da. Badire batzuk, baina ez dira, eta hori da niri interesatzen zaidana, ez dira guk hemen Erdi Aroan ikusten ditugunen gisakoak, inondik ere. Eta horretik aipatzen izuen, han harri eta herri bezalakoak aurkituko dituzue behar bada, baina aga eta modukorik ez duzu bakar batera aurkituko. Eta aurkitzen badiazue, esaidazu, mesedez. Hori nik berariaz begiratu dudalako. Orduan, euskara izatekotan, da gure euskaratik, Erdi Aroan bertan ikusten dugun euskaratik nahiko diferentea. Eta horietarako bai proposatu izan daitezkela Akitanariaren garaitik, duela 2000 urteko euskararen egoera hartatik geratu ziren Pirineotako euskal hiztunen poltsen azken ondarrak. Hola interpretatu izan dira
Pirineotako datu batzuk, ez guztiak, zenbat eta mendebalderago etorri, orduan eta Nafarrotik hurbilago gaude, eta dena den ezin dut kontu horiekin. Gero nahi baldin bazue, galderetan nahi duguna luzatuko gara. Hau da beste zera datu hori, bai, baditugu datu. Bai, eskerrik asko. Ondo, hauek dira Korominesen datuak, hemen dituzue, zuek aipatzen zenitunak, hemen ez da, behar bada, garbi ikusten. Hauek dira zerak Korominesek aipatzen dituen, ematen dituen lurraldeak. Eta hauek dira zerean, Intxaustik bere liburuan bildu zituen puntu bakoitza da euskal toponimo bat. Orduan, euskal toponimotzat jo izan den zer bat. Orduan, bai, badago hemen Pirineotan ere, Katalunian ere, badira euskarazkotzat jo diren datuak. Pallarsen eta Ribagorza eta horietan. Menda belen esaten izkizuen belarra, belarra ez dizuet esan. Aierbe, inguru hontan, beste horiek aipatu izkizuenak hemen inguruan zaten, Nafarro inguruan. Hau da gutxi gora bera Pirineotako, Pirineoari buruz esan ohi dena. Eta hau da beste mapa bat, hemen puntu, ez zaitain ongi atera zera, puntu arroxak edo dira euskal lekuko, puntu arroxek islatzen dute euskal lekukotasun bat. Hau Burgos da, eta hau Errioxa. Eta horiek Erdiaroko zer da. Nolakoak dira datu hauek? Esan dizuet lehenago ere, erdarazko testuetan tartekatuak daudela, toponimoak, antroponimoak, hitzak, sintagmak, esaldi laburrak edo agertzen zaizkigu Erdiaroko zer hauetan. Baditugu monasterioak izaten ziren garaiko kultura guneak, eta horien arabera toki batzuetan gehiago dokumentatzen dira, beste batzuetan baino. Aipagarriak dira Donemiliako kartularioak, Nafarroan Leirekoak, Nafarroko Foru Zaharra ere bai, Irantzukoa ere importantea da, zerrenda luzea da. Hemen heldu dira, hemen datoz, helen aipatu izkizuan hemengo artxibokoak. Baditugu Erdiaroan ere bai, Erdiaroa da, data bat jartzen da, 1500 garren urtean bukatzen da Erdiaroa. Tarte horretan baditugu ere bai gutun laburrak, duela gutxi urte batzuk egon ziren erakusketa batean Iruñan, eta otoitz batzuk ere bai. Hauek dira glosak, 11-12 mendeko zerak, hauek dira Donemiliako glosak, sermoi baten bazterrean euskarazko itzulpentxo batzuk edo dira. Irudia hola da, ezin izan dut oberik ekarri, baina hau da, hauek ezagunak egingo zaizkizio. Izioki dugu eta guek aiutu ez dugu. Hau dago, invenire latinezko gauza bat itzultzen dute. Izioki dugu itzultzen du, uste dugunez itzultzen du invenire meruimur, eta honek, guek aiutu ez dugu honek, itzultzen du nos non kaigamos. Eta horregatik, hori gaztelania pixat jakinda, nosotros no kaigamos edo lako zerbait. Hemen lotu nahi izan da hori, guek kaiutu ez dugu batekin. Ez ditugu osongi ulertzen, hauek ez ditugu osongi ulertzen. Naizta ondoan duten latinezkoaren itzulpena diren, ez ditugu osongi ulertzen. Hau da Matxin Salbakoaren gutuna. Señor Maestre Martín, acomendo vos a Miguel Papón, vostre amic, et seredes bien aisa, en casa de Peire de Tors, del bon barón, qui mal li se faga en el collón. Hor nahiko, hau gutuna, gutun zerak dira, gutun pribatuak dira, eta, badirudi Siria sartzen ari zitzaiola hor. Et excusatme de convit que non puedo ser, que huéspedes tengo. Eta gero pasatzen da euskarara. Et jauna tizula barion, ez naiz bildur ez den ala. Et jakizu Done Joane Garazikoek dute grazia errege baitarik urtean 72 florin. Urtean baitator 6 florin et terzio bat hilihen rebatitzera kolektoreari eta alegra zaitez ongi. Hau euskara da argi eta garbi. Ez dakigu zergatik idatzi zuten euskaraz tarte hau.
pixkat ezkutatzeko behar bada informazioa, hori ere izan daiteke. Matxin Salbakoaren, 1915ko gutun bada, ordan Erdiaroan, oraindik. Hori uste dugunez Nafarre romantzea da. Nafarre romantze, hau ez da gaztelania, hemen badire gauza batzuk nahiko nabarmenak, adibidez, amik bezalako zer batean, azkeneko bokala galtzea hori ez da gaztelaniarena. Pixkat, konparatu behar duzu pixka bat edo gaskoiarekin edo katalanarekin. Hortik hurbilago ikusiko duzue gaztelaniatik baino. Konbit bezalakoak ere hauek ez dira gaztelaniarekin lotzekoak. Eskusat, lotura, bukaera hauek guztiak, baute katalanen oro jartzuna, ez da? Katalanaren, pixka bat horrekin lotu behar da. Gaztelaniarekin ez, Nafar Aragoiera deitzen den, eta ja gaur egun desagertua den, Nafarroan behintzate desagertua den hizkuntza horrekin. Aragoin, oraindik Aragoiera hitz egiten dutenak, ez dakit 15.000 edo diren, edo olako zerbait. Hau da, paternoster txiki bat, hau da, aita gure txiki bat, paternoster txikia, deus peretentzia, lurrak dakar ogia, uste dugunez, zotzak ardan bustia. Paradizu, menda berde maku onak hart, euskara da, baina gauza batzuk ez ditugu behar bezala ulertzen. Liburuetan irakurten, argizagira izeten zerua, dabiltza jainkoaren apostru maestru jaun, Agnus Dei, kuitolis pekata mundi egunean, telomelo gara dela, zure gomandatu, ura iruretan. Arima salbatu. Ez dugu testu osoa, ageri denez. Urratua dago horria. Hauek dira, lehen esaten izuen arrasateko horiek. Erdiaroko datu batzuk ekarri dizkizuet, hemengo artxibotik atereak, baten bat pasatzen zaigu 1500 urtetik, baina Pero de Austarritza. Austarri hitza hori zen Saroe zarretan zegoen egoten zen erdian jartzen zen, eta horren arabera neurtzen ziren Saroen neurriak, Austarria, hori da hauts harria. Lehendabizikoz dokumentatua dago euskaraz, hemen. Austarri hitza, lehendabiziko adibidea dugu, hemen, Mondragogeko arrasateko artxiboan. Elur hitzaren lehendabiziko lekukotasun ere, 1980koa, hemengoa da. Otxategi, Nafarroan badago beste bat, baina Nafarrotik kanpo lehendabizikoz, 1980an hemen, arrasateen. Garain eta ibain, gure ustez garai eta ibai formen hitzen forma zarrak direnak, hemen ditugu dokumentatuak. Hau guretzat bereziki importantea da, ni urtetan aritu naiz hiztegi etimologikoan lanean, eta hor guretzat holako datuak importanteak dira. Gero, ibain benetan duela 1000 urte nola oska ziteken, edo duela 1500 urte nola oska ziteken ondorioztatu behar dugunean, holako datuak ikustea hemen N bat dagoela, gaur egun inona oskatzen ez dena, oso importantea da. Eta horiek ere hemen daude, hemengo artxibotik ateratakoak dira. Uharria, uretako, uharriak, lehendabiziko adibidetako bat ere, hementxe dugu, Martin Perez de Ugarriondo. Izenak dira, baina guretzat euskararen historia egiteko oso garrantzitsuak. Peru García de Marulanda, nik Marulanda izena uste dute Kolombiako zer bat nola zen, alias Tirofijo uste duzela, ni umen nintzela geratu zitzaidan izen hori oso markatua. Marulanda lehendabizikoz, Kolombiarre kapo narkotrafikantearen abizen hori hemen daukazue, 1380an. Gero, Arroyo de Madalbe, hau Madariren, Madal elkartu eratorriteko maltzaga eta horietan dagoen forma horren lehendabiziko adibidea hortxe duzue. Begi hitza, Nafarroan baditugu 1081ko Santius begi ederra eta olakoak, baina Nafarrotik kanpo ez dago hainbeste lekukotasunik, eta hemen dago lehendabizikoetako bat. Gatzari, alegia gatza eramaten duen personarena, hemen dago, Mondragoiko artxiboan, pero Gatzari, el mozo. Gero badago, el arroyo que desciende de Andraurian harta. Hau, nire ustez hau da Andrauria, eta hemen dagoena da erakuslea. Andrauriaren hartan, bezalako zerbaitetik, hau gero izen gisa geratu da, eta listo. Eta hemen duzue apaiz, guk apez edo apaiz Euskara Batuan daukagun hori, hemen daukazue apaizen forma zarra. Apaez, hau hola, hauskatzen zen noizbait Euskal Herri osoan, eta dokumentatu da duzu hemengo artxiboan. Erdiaroan badira gauzak Euskal Herrian, baina badituzue gauza batzuk hemengo artxiboetan gauza zinez interesgarriak ere. Interesgarriak eta importanteak gure Euskararen historiarako.
Lehen aipatu dizuet erdiaroko lexiko, lehen aipatu dizuet ze lexiko genuen, oraindik erdiaroan nago, ze lexiko genuen dola 2000 urte mailegatua. Hauek dira erdiaroan edo mailegatutakoak, gure ustez Nafarroako erresumatik edo, hauek ez dira gaztelaniatik mailegatuta. Orduan, Nafarroan hitz egiten zen erromantze horietako batetik mailegatutako hitzak dira. Eta iaia Euskal Herri osora zabaldu dira gehienak, azkeneko bi hauek izan ezik, beste guztiak Euskal Herri osora zabaldu dira. Horrek esan nahi du, noizbait Nafarroa gune garrantzitsu izan zela Euskal kulturan. Gaur egun Nafarroa gehiena, esan ezagun tradizionalki, 19. mendean gertatu zen Euskararen hondamendiarekin, gehiena erdalduna da, baina erdiaroan etzen hala, eta horren lekuko dira hitz hauek, ez dei negu, eme, deitu, uzta putzu. Hauek ezin dira gaztelan, maileguak dira, baina ezin dira gaztelanetik sartutakoak izan. Euskara arkaikoaz ari garela, 1900 eta 1600 arteko datuak edo kontuak ekar dizkizuet. Hemen duzue pixka bat testuinguru soziopolitikoa, hemen estatu modernoak sortzen hasten dira, zenbait hizkuntza arautzen hasten dira, gaztelania, frantsesa, eta hau da gutxi gora bera. Hor, pentsatu behar zuen Nafarroak galdu zuela bere izate politikoa, testuinguru horretan gaude, 1900 eta 1600 garren urteen artean. Hemen badira oso gauza politak, Arrasateko erreketari dagozkionak eta hola. Lehen esaten nizuen bezala, estatuko hizkuntzak agertzen dira, latinari pixat gero eta gehiago tokia hartuz doazenak. Hasten dira tokian tokiko hizkuntzen gaineko apologiak egiten, garai hortako hizkuntza kultua latina zen, eta orduan nork bere herrikoa berretsi behar baldin bazuen, apologia bat egin behar zuen. Horretan hasi ziren gaztelaniadunak eta frantsesak eta Europan zehar 15. Mendean. Nebrijaren zera bera, gramatikan berean, 1982ko gramatika horretan egiten da. Zera aldarri politiko bat egiten da, antolatzen da hizkuntzaren gainean, hizkuntzaren inguruan. Lehen gramatikak eta hiztegiak, aipatu izuet 1982koa, pentsatu behar duzue, ez hain ez pentsatzen ez, gero etorriko da. Eta hasten dira hor estandarrak edo finkatzen. Hemen Espainiako Akademia 18. mendekoa da, baina jadanik Nebrijaren eta gero tartean izan zen Korreasen ortografia castellana eta alakoekin, 1630koa da, alakoekin bide hori hartua zuten hizkuntza horiek. Guk itxaron behar izango genuen, urrengo astean Pello Salaruruk aurkeztuko dizuen Euskara Batuaren garaira arte. Erabat finkatzeko. Euskararen egoera zein den? Euskara laudatzen da, egiten dira apologiak ere bai, Poza eta Garibai aipa ditzakegu, gainera hauek badute zerikusi zerbait inguru hauekin, Garibaik bereziki. Biltzen dira bertsoak eta poemak, Garibairen kroniketan eta Ibaron Katxopinen kroniketan, Garibairen historian eta Ibaron Katxopinen kroniketan euskarazko kantu zarrak eta ditugu jasoak, atxotitzak ere jaso zituzten, erabiltzen da ere bai, orduan dotrinak eta baditugu, hiztegiak, kaier pribatuak eta alakoak. Eta garai honetan, hasten da literaturaren lehen lerrora eramaten. Ez da gogoan duzuen duela urte pare bat edo atera zen Oñatiko artxibategitik azkoitikotzat jotzen den poema liriko bat, hori 1514 garai hortako, inguru hortako zer bada. Garai honetan kokatuko dugu Euskararen garai arkaikoan. Erabiltzen da, esaten izuen, dotrinak egiten hasten dira. Sancho Elsokoaren adibidez ezagutzen dugu, baina galdutzat ematen dugu. Eta gero badira hiztegi batzuk ere bai, irakurtzen ikasteko betolatzak badu zer bat, silabario moduko bat. Hiztegiak egiten dira, hau uste dugunez merkataritzarako izan daiteke, holako zerbait.
Eta gero baditugu kuaderno pribatuak, kantuekin, poemekin, eta Lazarraga jaia aurkeztu beharrik ez dago. Hemen benetan sartzen gara garai arkaiko honetan euskararen historian, bai? Eta literaturan ere. Hemen dituzue mugarriak, Etxeparerena, Baxi Nafarroan, BN hau Baxi Nafarroa da, hau Bizkaiera, ikusten duzue Bizkaiera ez baditugu, ez dira obrak euskaraz idatziak, baina bai euskarazko testu, mordoska bat dituztenak. Arabako euskara Landutxirekin dugu, Landutxiren hiztegia dugu, Leizarraga esan zagun Lapurdikoa, Betolatza Arabako euskara ere bai, eta hau ere Arabako euskara. Hau dira lehen lekukotasun zabalak. Eta hemen badituzue gero, ekarri ditut xumeak, lekukotasun xumeagoak edo direnak, ditugu gutun mordoska bat, ezkontza fedeak, berso eta kantuak, otoitzak, hiztegitxoak eta halakoak. Ekarri izkizuet gutxi batzuk, bestela beti geratzen gara haundi hauekin, eta beste hauetan badira gauza politak edo deigarriak edo direnak. Adibidez, Zufiako ezkontza finak, Zufia Nafarroko herria da, eta hauetan badira testu zarretan, olako testu laburrak kontatzen dutenak ezkontzak nola egiten ziren. Eta nola ematen zuten zina, nik Pedro hitz ematen diot nire emazteari, berarekin ezkonduko naizela, eta naizela beste norbaitekin egongo eta halakoak. Hola egiten zuten. Nik Diego de Zufia, ematen drauzut neure fedea, zuri Maria Miguel, ez bertze emazterik egiteko. Holako gauzak ditugu, 1522an, testu txiki hauen artean. Halaber, eta hemen dago erantzuna, emaztearena. Halaber, nik Mari Miguel, ematen drautzut zuri, Diego, neure fedea, enesen hartzat, eta ez bertze senarrik egitekoz, zu baizi. Eta gero hemen gauza garbi espaldin badago, hemen dago, nik ematen drautzut neure fedea, baldin jo baneza, haren senarri izateko. Baldin larrutan egiten baldin badut, bestela ez, konsumatzen baldin badut, orduan izango nahi zure senar, bestela ez. Hemen dago, nahiko grafikoa da gaztelaniazkoa, jo te doi mi fe, si te cagalgo. Orduan, holako zinak badira ere bai, holako zinak ere badira euskara. Badira, hau bat da, baina badira mordoska bat. Testu laburrak dira, baina badute interesa euskararen aldetik. Hau da, Menduxen heresia, hau da, persona bat idazten du, edo, hilotz dela, eta hilik dagoela, orduantxe idazten du, horregatik esaten du, hemen natza hortzirik, nik honi hartzen diot kutsu, ez dakit, poesia existentzialaren kutsua da, persona bat hila dena eta begiratzen duena, atzean zer uzten duen. Hemen natza hortzirik, noizbait gozo iritzirik, erioak, ustegabe doloroski egotzirik. Ene harima jaingoiko gana beldurreki partiturik. Lagun gabe, lagunik gabe dago, bide luzean peril asko pasaturik. Onak eta honrak bertan munduak edekirik. Plazerak azkenerako edo lako zerbait izango da, atxekabe bihurturik. Aideak eta diskideak urte gutiz atzendurik. Aztuko naute adiskideek eta aideek. Ikuste ditut izuririk, isuririk, arresi guztia deseginik. Badira pasarte batzuk ez ditugunak ongi ulertzen, Eta hori da, poema triste bat. Ez dena poema erlijioso bat, da persona baten, hildako persona baten gogo eta moduan dagoena. Niri bereziki unkigarria egiten zaidan zerbait da. Nafarreraz dago, nafarreraz. Amenduz, eta hau agertu zen liburu baten bere osaba, ez da egitze ofizio zuen, baina bere osabaren kontuen liburuaren azalean edo agertu zen. Kartzelan egon zen ere bai, eta Amenduzek izan zuen bizimodu hola zerbat, gora beratxu bat. Benda, berriz ere erdiaroan, erdiaroaren eta Euskal Arkaikoaren barrenean lehen esaten dizuen testua, Arrasateko erreketarena, hau ekarri dizuet, ezaguna izango duzue, baina ezin nuen ekarri gabe utzi. Besterik ezpada, bergararrak zertan ibiltzen ziren ikusteko. Argi izarrak urten dau, zeruan goian ostantzean, bergararrok hasi dira tragioe baten asmatzean. Euroen artean dioela, erre dezagun Mondragoe. Hori zen, garai hortako giro politiko nasiaren lekuko geratu den zerbait. Orduan, Arrasate errezuten, eta itxura denez, behintzat poema honek esaten duena da, bergararrak ibili zirela
saltsan. Bai. Eta gero hemen, beste honetan kontatzen dena da, personai horietako baten iesa eta nola doan amaren gana, zauriak zen sendatzera eta halakoak. Bueno, euskara zahar eta klasikoa, bukatzen hasi beharra dut. Euskara zahar eta klasikoa, 1600, garai arkaikoa noiz bukatzen den, eta noiz dugun Larramendiren hiztegia, tarte hori da. Orduan, mugen aldetik ez dago aldaketa larririk. Nafarroan Tafaila arte hitz egiten zen. Nafarroako hondamendia euskararen aldetik 19. mendean etorriko zen. Araban, Lautadan bai hitz egiten zen, Arabar Errioxan ja ez eta Gasteiz erraldundua zegoen. Bizkaian itxura denez baditugu lekukotasun zuzenak. Eta iparraldean, Baionan ere, bidaiari italiar baten Baiona tradizioz beti izan da hizkuntzaz gaskoi edo, garai hortan itxuraz asko, frantsesa eta gaskoia baino gutxiago, baina entzun ziteken, bidaiari baten berriak baditugu, 1683ko berriak. Ezinbestean gaur egun ere entzuten ditugunean Baionan euskaldunak maiz izaten dira inguruko herritatik etorritakoak Lapurditik eta Baxe Nafarrotik, eta garai hortan ere izango zen, eta bazen gune portuarekin eta Baiona, iparraldearentzat. Hemen gauza historiko mordoxka bat nituzke kontatzeko, pixat ikusteko giroa zein zen, Bizkaiko hau aipatu nahi dizuet, hemen exigentzia batzekin hasten dira, Bizkaiko batzarrerako. 17. mendean zehar, ordezkari guztiek idazten eta irakurtzen eta gaztelaniaz jakin behar dute. Eta horrek ekarri zituen asaldurak eta matxinatze saioak. 1681 horren aurka altxatu ziren herritarrak, eta 1688an izan zen desenteko istilua, harik eta baretu behar izan zituzten euskaraz egiteko eskubide izango zutela onartuz, holako zerbait, 1688an. Eta, ja 18. mendean atzera egin zen zer horrekin, gaztelaniaz egin behar horretara, eta itzultzaile bat jarri zuten. Nafarroko erresuma aktak eta forua, hau Bizkaiko egoera zen, Nafarroko erresuman biarnesez idatzi ziren forua 1645koak. Hau, hoien arten ez dut hemen jarri, baina hoien artek lehen instantzia auzitegi baten sorrera bultzatu zuen Donapaleun, eta bertan euskaraz aritzeko eskubidea edo aitortu zen. Orduan, holako datu historikoak mordoxka bat ditugu. Euskararen erabilerari dagozkionak, beti muga horretan, zeraren mugan ofizialtasunaren eta ofizialtasunaren alde borrokatu behar horretan. Lapurdiko biltzarran badakigu euskaraz hitz egiten zela, Lapurdiko biltzarra da 1789an bertan bera geratu zen biltzar hori, baina aktak frantsesez idazten dira. Elizaren jarrera zein da, gaur egun hainbesteko garrantzia ez badu ere, Elizak 17. eta 18. mendetan, hor pentsatu behar duzue protestanten kontra egindako reformaren aurkako zer hori, Trentoko kontzilioaren ondotik, hasten direla zerak egiten, tokiko hizkuntzak eta tartean euskara sermoiak eta halako hizkuntzetan emateko bidea egiten. Ordura arte latinez egiten baitziren. Eta badituzu hemen 1602 eta 1700ko sinodalak eta euskaraz predikatzeko eta urtero katisimak euskaraz argitaratzeko agindua. Elizatik hau zetorren. Eta gero herrietan, predikari euskaldunak bermatzeko edo, baditugu gune batzuk, edo Arrasateko San Francisco konbentua, hauxe da ez, den esan diaz bai, eta Zarauzko misiolari etxea. Eta gero Baionako, Akizeko eta Oloroeko Elizbarrutien babesarekin erlijio liburu asko argitaratzen dira. Zerrendak eta zerrendak uste baitu dela geroago. Baziren hor gauza susmagarriak, nork egiten zituen sermoi hauek, Materra Frantziatik etorritako persona bat zen,
eta hau, bueno, estatusarentzat, establishmentarentzat nola esateko persona fidagarria zen, baina Etxeberrizi burukoak 1627an eta Aranburuk 1825an ematen dute izan zituzten traba batzuen berri beraien hitzaurretan. Orduan, berak, honek Etxeberrizi burukoak eskertzen dio Paueko apezpikuari edo olako, hemen nunbait dago, jaun prelata arrotzaz, bueno, erregen ohorea, ezen errefrauak dio erregen ohorea dela ainitz miitako sujetak izatea. Bai? Hizkuntza askotako sujetak edo subdituak izatea. Eta harren estima ezazuzuk ere ohorea arantza hizketa, hizkuntza arrotz batez sujeta mintzatzea. Eta hemen esaten du, gaizki erraileak zeren baititutzu gaitzetsi. Eta horregatik ematen dizkio eskerrak bere patroiari, bere apezpiku horri. Bai, bere alde egin duelako. Bai, eta bere alde egin duelako, atera izan duelako, Manuel de Bozionezko hau. Bai. Inbidiosen miak lizun ez diezazun. Neko uste dugunez, hemendik ondoriozatzen dugunez, giro nasi xamarra egon ziteken, zenbaitek bere gauzak euskaraz atera zitzaten. Eta, bueno, hemen dituzue zerrendak eta zerrendak, lekukotasunak, gara honetan ja imprimatuak ugariak dira. Besterik da, denak lan zerak ziren, lan originalak asko eta asko itzulpenak ziren, hauek. Eta gero ikusiko du nola egiten ziren, zerrendak eta... Hau da, Euskararen historiaz hitz egiten denen, hau da, hauek egiten dute Euskararen historia. Bai? Testuak eta testuak, testurik gabe ez baitago historiarik. Eta hemen ugaritu egiten dira. Testu xumeagoak ere badira, kantuak eta olerkiak, hauek denak imprimatuak dira, gehienak esango nuke, hor dauden gehienak. Eta gero badira eskuizkribuak eta bestelakoak. Agiri ofizialak, artxiboetan geratu direnak eta halakoak. Esaten izuen, dotrinak eta heziketa kristaurako eskuliburuak direla nagusi, gutxiengoan izanik ere beste testu motza batzuk badiren arren, bai? Hizkuntza eskuliburuak, Mikoletarena badituzte hor konversazio, gaur egun egiten dira, ingelesez ikasi nahi baldin baduzu, badituzue konversazio batzuk eta elkarrizketa batzuk, eta Mikoletarena, noizbait irakurri nahi baldin baduzu oso divertigarria da. Eta dira gramatika bat du, hiztegi bat ere bai, baina merkatari giro batean sorturiko zerbait dela uste dugu. Antzerki bat ere badugu, Barrutiarena, saiakera apologiak eta poesia jasoa. Ben badugu zerbait markatzeko euskararen historian, zenbateko tartea, ordu betekoa nuen, edo, bai, hasiko naiz, azkeneko zatia erabaki dut ez dute emango, aurrik uste nuen hori, Euskara Batuarena zera baita, urrengo asterako zera, ekarria nuen badazpa ere, baina hortan utziko dut. Iritsiko gara ala ere, 19. mendera arte. Desorek handia dago ikusten dugunez iparraldearen eta hegoaldearen artean. Hori da datu bat gogoan izan behar duzuena. Iparraldean pila bat produzitzen zen, mende hauetan, eta hegoaldean askoz gutxiago. Azalpena, gara jartako gizartea iparraldean euskaldunagoa edo zelako horrekin zeratzen dugu, baina baita ere kultur hizkuntza gaztelania hegoaldean, Gipuzkoan eta Bizkaian aspaldi egina zuelako bere bidea. Hortan hori ere kontuan hartu beharra dago. Eta hor badugu loraldi literario betikoa aipatzen dena. Hemen ditugu iparraldeari buruzko xehetasun gehiago. Hau, ekarri dizuet, 18. mendera hurbiltzen gara, ikusitzazuen gauzak nola egiten ziren eta zein helbururekin. Helburu literario larririk esan dezagun ez zegoela. Egiten ziren, lanaren luzetasunez den dezan bat, laburtzia hobe, esaten digu Lopezek. Liburu edatu horren parte bat jende komunaren hoben denaren soilki euskarala itzuliz eta bestiak utziz. Zeren alaz, liburua laburrago baitate, izango baita, eta merkeago. Eta hola jendeak ere gehiago irakurriko du. Jende xearentzat egiten ziren, eta handik jende praubeek, jende pobreek, erresago erosiko dituzte, eta gehiago kapro. Horla egiten ziren, 18. mendean iparraldean. Gauza asko produzitzen zen, kontsumo horretarako, baina zero horiekin. Liburu gutxiago dugu hegoaldean.
lehen esaten izuen bezala, tradizio hori gaztelaniaz garatu zelako. Bosgarren garaia, eta honekin bukatuko dut, lehen euskara modernoarena dugu. Lehen euskara modernoarekin, heldu zaidan, ipatu nahi dut, pasako dut, gogoan izan behar dugu, iraultza frantsesa hor dugula, urartu behar dut, Eta hemen ekarri dizuet pixka bat giroaren lekuko, Frantziako egoeraren lekuko, nolako politikak hasi ziren abiarazten 1789tik aurrera. Garbi esaten zen, beste hizkuntza guztiak, hau da 1794ko txosten bat, eta bertan esaten zen, txosten horren izenburuak berak esaten digu nola, patua direlakoak, alegia euskara, frantseraz bestelako beste hizkuntza guztiak ezabatzeko txosten bat da hau. Izenburuan bertan dauka. Giro hori dugu, ja 18. Mende bukaeran. Elizak oraindik bazuen bere indarra, eta helburua izaten zen katixima irakastea. Hori badugu. Elizak edo eusten zion euskararen erabilera horri. Bigarren mailako irakaskuntzaren antolaketa, olako seminarioetatik eta Larresoroko seminariotik eta seminarioarekin koka dezakegu. Hemen ditugu zer euskararen kontrako agindu gehiago, irakasleen elan kontratuetan, 1770, 1788 mendeko datuak dira. Que tengan asimismo cuidado para que se enseñen e instruyan en la lengua castellana, prohibiendo que entre sí en la escuela y fuera hablen en lengua vascongada, que hablen la vascongada. Eta hau da, lehen esaten izuen mugarria, Larramendiren hori. Bere hiztegitik, bere hiztegiak markatzen du hemen garai hau. Hemen dituzue taulak, datuak zenbat publikatzen zen, hemen daude, hirugarren taula honetan soilik originalak zenbat ziren. Originalak askoz gutxiago dira besteak baino. Orotara hemen ditugu 587, eta hemen originalak 101 bakarrik. Ikusezazuen nola egiten zen hori. Eta zerak, Larramendik nolako aldaketa ekarri zuen ikusteko ekarri dut hau, hizkuntza aldetik ere nola egiten ziren, nolako helburu jasoago batekin idazteko zerbait egon zen, eta eredu jasoago baten arabera idazteko gogo bat egon zen, edo ekarri zuen Larramendiren aldaketa horrek, edo mugarri horrek, eta hau horren adibide izan daiteke. Da gauza bat esan eta pentsatu alditeken excelentena, eta admirableena. Eta hori daukagu euskaraz, esan dezagun Larramendiren jarraitzaile edo Larramendiren ondoti daukagu, da esan eta pentsa alditekean gauzarik handiena eta miragarriena. Mailegu gordinak baztertzen dira. Jaun bat fin gabe ona ahaltsua. Eta hori dago aurretik, Larramendiren aurretik, jaun bat infinitamente poderosoa, sabioa. Eta euskaraz daukagu, Mendibururen horretan daukaguna da, jaun bat fin gabe ona ahaltsua, jakintsua. Olako, pixkat Larramendirengan pentsatzen dugunean, olako mugarriak, olako gauzak izan behar ditugu burutan. Eta, literatur gipuzkeraren sorrera etorri zen horren ondotik, tradizio, batez ere erlijio gaietako liburuak, aurre irakurtzeko edo eskola liburuak, baina prosazko literatur lanik ez dago. 19. mendean pizkunde moduko bat ikusezagu, esan ezagun 1850 inguruan, abadia eta alako personaen artean, lore jokoak antolatzen dira, poesia lehiaketak eta alakoak. Eta horrek emango zuen, nola esateko, humusa, gero euskara baturako edo bide izango ziren eztabaidetarako. 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran izan ziren eztabaidetarako. Horretan utziko dudala, hemendik aurrera espero dudalako urrengo astean Pello Salaburuk hitz egin dezazuen. Garai honetan edo hasten delako baditugulako adibidez Hendaiako eta Hondarribiko eztabaidak 1901 eta 2 horri buruzkoak.
ortografia arautzeari buruzkoak. Beraz, hemen utziko dut eta barkatu luzatzeagatik, baina bai, mila esker. Hortan, aukeria irekiko du galderak aurkeztu itzazuen. Bado, zuen artean galderarekin nahi duenik? Aipatu dozu, garai batean Uxama, Bai. zeltiarra zala, Bai. eta gero Euskaldunek toponimo hori bihurtu zutela Ultzama. Bai, Horrek esan gure dau, Euskaldunak Akitaniatik etorri ziela ona, aurretik ez egoela Euskaldunik, zeltiarra zirela zona horretan. ez, izena da zeltiarra. Izena. Izena da zeltiarra, horrek ez du esan nahi Euskaldunik ez zegoenik bertan. Bai. Zegama ere badugu, hori hemen Gipuzkoan, hori segisama batetik dator, baina hor hitz horri ikusten diogun evoluzio fonetikoaren arabera, ikusten dugu oso aspalditik Euskaldunen ahotik ahoskatutako izenak direla. Datu horiek zenbateraino har daitezken, leku izen bat arrotza izateak zenbateraino esan nahi duen, bertan lehenago ez zegoela populu jakin bat, hori oso kontuz hartzekoa da. Ugartzen baldin badugu, Mexikoko Guadalajara. Uste dut Mexikoko dela. Guadalajara, han arabiarrik ez da sekula izan, hori bat. Arabiarrik ez da sekula izan. Izena arabiarra da. Guadalajaran, ni seguru nago, gaztelaniaz hitzein baino lehen beste hizkuntza batzuk hitzeingo zirela. Zut orain gogoan bertan beste hizkuntzarik hitz egiten den, edo zein populu bizi den bertan. Baina bertan norbait, espainolak iritsi baino lehenagoko populuren bateko jendeak bizi baldin badira, horrek ez du esan nahi lehenago ez zeudenik han. Besterik gabe izena da arrotza. Pizkat arraroa da, ez? Nik uste dut. Uxama zeltiarra baldin bada, Bai, izena da zeltiarra eta zeltek jarri zuten. zeltak jarriko ziren, kokatuko ziren bertan, Bai, eta orduen Euskaldunak han zeuden zeltiarrak etorri zirenean, edo... hori ezin dugu esan, ez dugu datu nahikorik. Orduen Euskalduntza berantiarrarena ezin da Ez, nire ziurtatu... ustez... Ez que hori da. Bai. Nik ez dut uste amaz bukatzen diren hitzak zeltiarra direnik. Baina, bueno, hori da, adibidez UPV-en onartzen dozuen hipotesia, ez? Ez da UPV-en. Lezama, Zegama, Bai. zeltiarrak eta gero, Akitaniatik etorri ziren Euskaldunak, takitz, hori, 6. mendean, edo... Ez que nik irakurri diote Lakarrari Euskaldunak kokatu zirela Iruñaren ipar mendebaldean, osea, Ultzama inguruen. Eta gero horti zabaldu zirela Euskal Herri edo Baskonia mendebaldera edo. Orduen, claro, ez que esaten, bai, hori irakurri diot, baina, bueno, ez que izena zeltiarrak eta populazioa Euskalduna, ez dakit, prestigiozko hizkuntza zan zeltiarra erromatarren aurretik edo... Ez, hor, zu pentsatu behar duzu, edo pentsatu behar dugu batetik ez dugula datu nahikorik. Eta pentsatu behar dugu ere bai, garai hortan jendeak, edo populuak, edo dena, bueno, etortzen ziren kanpotik edo etor zitezken horiek nola kokatzen ziren. Egon zitezken, hartzen baldin badugu, pixkat garai ezagunagoak hartzearen, hartzen baldin badugu Erdiaroko Nafarroa, Erdiaroko Iruñea, hor bagenun bertako populazio bat, euskaraz hitz egiten zuena, eta badugu aldi berean, hiri berean, beste gizatalde bat okzitanieraz mintzo zena. Nafar erregeek ekarritakoa. Bai. Eta horrek ez du esan nahi, hortik ezin dugu, guk historiari ezagutzen dugu, eta badakigu Nafar erregeek noiz ekarri zituzten okzitaniar horiek Iruñera.
historia ezagutzen dugu, datuak baditugu, eta gutxi gora bera egiten dugu, nola izateko film historikoa. Baina duela 2000 urteko datuekin, puzlearen zati asko falta zaizkigu. Orduan, ondorioztatzea hor izena zenta zegoelako, euskaldunik ez zegoela, nire ustez da ezin egin daiteken zergatik ez? Normalena da, populazio zeltiarra, izen zeltiarra. Datuen faltan, erabat zilegia delako, eta batzutan beharrezkoa delako, ez dakigu esatea. Hori bat, gero bestetik, azaldu beharko zenuke, zergatik bapatean euskaldunak agertzen diren hor. Hori da zuek azaldu beharko duzuena. Ez, baina... Sigarren mendean esaten da. Ez. Erromatar imperioa jauzi zanien, baskoien espansioa gertatu zala. Bueno, hori beste gauza. Hori beste gauza bada. Hor dago, historialari baten tesia, Mikel Pozo Floresen tesia, baskoien espazioa, gauza da, Baskonia zer den, Nafarroako erresuma zer den, eta halakoak zer diren, nola agertzen diren iturri historikoetan, eta guk hortik ze estrapolazio egiten ditugun hizkuntzarekiko edo hizkuntzekiko. Eta hor badago jauzi bat, batzuetan hobe dena ez egitea, ez dugulako nahiko daturik, ez dugu datu soziolinguistikorik. Guk esaten dugunean baskoiak zabaldu ziren ara edo ona, zer esaten ari gara? Euskaraz mintzo zen jendea zabaltzen ari zela? Hori da. Erromatarrek, pentsatu behar duzu, baskoi izena, erromatarrek, iturri klasikoek jartzen duten, iturri klasikoetatik jaso dugun zer. Momentu batean egia da, Baskonia hori identifikatu zela euskaldunekin. Momentu batean, hori hola da. Gauza horiek nola gertatu ziren zehaztea, nire ustez zailagoa da. Beste kontu bat aipatu nahi nuke, eta da, zuk egindako galderatik, eta da euskalduntzen berantiarrarena. Hori, nenuk esango hori EHU-tik datorren kontua denik, batetik. Beste kontu bat aipatu duzuna da, Zegama eta horiek zeltikoak direlako ideia hori EHU-tik edo datorren... Ez, hor lana... Bai, gauza horiek zarrak dira... Ez dut hola hartzen. Baina, emango dizkizuet hola zer batzuk, mugarri batzuk. Hor badago lan bat, aski berria horretik pixat despistatu nau, aski berria zalduarena. Eta horrek nik dakidala, Gipuzkoako diputazioan lan egiten du, ez da EHUko irakaslea. Horretik pixka bat, saiatzen nahi nintzen ulertzen ondik zijoan... Salaberrirekin lan egin du, Nafarroako Unibertsitateko... Bedoña. Eta hori, datorrela, Beruz izeneko jaun jakitano baten. Bai. Bueno, este galdera hori. Bai. Bai, hori proposatzen du berak. Egia esan, persona izenetatik leku izenak ateratzeren hori, oso Patxi Salaberriren, Nafarroko Unibertsitateko irakaslearen zera da. Halako izenak persona izenetatik, halako leku izenak persona izenetatik eratortzea. Bueno, hitza eman didate eta beste galdera bat egitearen ator. Jakin gura noke, euskalkin zorreraz, ze ideia duzun, noiz sortu ziren, zergatik sortu ziren, eta zein dan horren arrazoia? Nik zein ideia daukadan baino, aipatuko dizut euskal filologian edo onartu hoi dena. Gugartzen baldin baditugu, ez dakit, pixka bat, eta urruti joango naiz, lehen martetik hasi naiz, eta hartzen baldin badugu, esan dezagun frantsesa, eta hartzen baldin badugu gaztelania, noiz bilakatu ziren benetako, berezko hizkuntz. Noiz bilakatu ziren
berezko hizkuntza. Noiz hasi zen proto-erromantze delako horren dialektalizazioa. Esan dezagun, imperioarekin, erromatar imperioa zabaltzearekin batera, ezinbestean dialektalizazioa etorri zela. Dialektalizazio horrek badu 1800 esan dezagun, lehendabiziko aldaketak latinaren barrenean, gaur egun arte iraundutenak eta dialektoak, alegia latinaren dialektoak, hizkuntza erromantziak bereizteko balio duten zer horiek, Kristondoko 2. mendetik edo ja dokumentatuak dituzte. Euskarazko dialektoak dirudienez ez dira egoera batu hain urrutiko batetik heldu. Uste denez, eta honetan bat egiten du nik Mitxelenaren Euskara batu zarraren hipotesiarekin, Mitxelenak hor proposatzen du, 1981 bateko artikulu batean, egontzela batasun moduko bat, erdiaroan, berak kokatzen du Erromatar imperioaren gainberarekin eta Euskaldunek ezinbesteko izan zuten trinkotzearekin, populu germanikoen inbasioen aurrean ezinbesteko izan zuten populu trinkotze horren ondorioz batasun moduko bat proposatzen du. Eta testuinguru politiko horrekin lotu nahi du, berak Euskara batu zahar deitzen duen hori, zeina izango litzateken gaur egungo euskalkien aitzindari edo izango litzateken hori. Zagit oso argi geratu den. Euskara batu zahar bat proposatzen du Mitxelenak, erdiarokoa, goi erdiarokoa, eta hortik agertuko ziren gaur egungo euskarazko dialektoak. Mugarri kronologiko hori 5. mendean kokatu behar den, edo 8. edo, hori da hain justu orain eztabaidan dagoen kontu bat. Baina printzipioz gaur egungo euskalkien sorrera zitzein nahi baldin badugu, gaur egungo dialektoen sorrera zitzein nahi baldin badugu, koka dezagun erdiaroan. Hori izango litzateke gutxi gora bera, esku artean ditugun zerak. Kronologiak edo. Beti ere kontuan hartuta hizkuntzen dialektalizazioa etengabeko prozesu bat dela. Beste galderarik? Azaldu idazu, gogorare. Bai. Ez, Sertorioren gerrak izan ziren Kristo aurreko nik dakidala 80-80 urtean. Behar badazu gogoan duzuna da, aipatzen den beste kontu bat, eta da nola 6. mendean, badago kronista latinez idazten duen hori da, Gregorio, Gregoire etortzen zitzaidan, Gregorio de Tours horrek 6. mendean esaten du nola Euskaldunak jaisten diren Pirineotatik arpilatuz zer guztiak hor mahatxondoak eta aipatzen ditu nola dena xehatzen duten. Hori aipatu izan da teoria gisa esateko iparraldea gerora euskaldundu dela. Nola esateko gauza euskara zela Pirineoaz, bai? Bai. Bai, ez dakit, hori irakurri beharko nuke xeeki jakiteko zer den zehazki, baina...
Bueno, hori esaten baldin badu, ni horrekin enago ados. Bai. Bueno, nik ez dut eztabaidan jarraitzeko aukerarik emango, baina galdera soil bat egingo dizut bakarrik. Zuk euskararen historia mugatu duzu benetako historia, definizioan arabera dena aurretik eta protohistoriara aipatu duzu bere mugarekin. Baina protohistoriaraino heltze bitarte horretan, aurre historia horren nolabaiteko hipotesirik egin duenik badago, egin duzu, edo norbait badago hori egin duenik. Hipotesia diot. Baina zeri buruzkoa? Bueno, aurre historiarena. Hizkuntza guztiak sortu dira nonbaitetik eta nonbait. Orduan, euskara sortu da nonbait eta nonbaitetik. Ez, hizkuntzalari baten ikuspegitik hizkuntza bat ez da inoiz sortu une jakin batean edo toki jakin batean. Guk hizkuntzalari gisa ez dugu hitz egiten hizkuntzen jatorriez, nola esateko. Ez dugu hitz egiten hizkuntza batek halako bai, ez dakit nola azaldu. Ugartzen baldin badugu, gure burua hartzen baldin badugu gaur. Guk hitz egiten dugun euskara eta 19. mendean hitz egiten zen euskara, hizkuntza bera zen, bai ala ez? Bi hizkuntza diferente dira? Bai. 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 Hizkuntza amak egon badira, edo izan behar lokurruteke eta nik diodan horrek esaten zuen euskara hizkuntza ama zela. Hau da, gizakien monosilabotik sortutakoa. Baina. Monosilaboa, gero, signifikazioa ematen joan da gizakia hitz egiten etzekienetik. Baina hori dena nola dakigu, nik behintzat ez dakit. Hortik eta pentsamentu abstraktua fantasia nola? Ez. Saiatuko naiz kokatzen hori hizkuntzaren sorrerarena. Bai. Saiatuko naiz kokatzen hizkuntzaren sorreraren gai hori, oso korapilatxua delako, pixkat perspektiba antropologiko batean. Bai, gauza da, gizakia, galdetzen baldin maizuet, noiz sortu zen gizakia? Homo sapiensan noiz sortu zen? Bueno, biologoek eskuartean dituzten kronologiak dira hor mutazioak eta aztertzen dituzte. Bueno, neandertalekin ere esaten dutenez, haiek ere izan zezaketen hizkuntza artikulatua. Orduan, ez dira gure espeziekoak, baina hizkuntza artikulatua izan zezaketen. Orduan, gauza hori, zerotik bapatean 100era pasatze hori, ez dakite onartu behar den. Baina, kontua da, gizakia baldin bada, duela, esan dezagun, 200.000 urteko zer bat, espezie bat, duela 250.000ko, hor ezin da datarik jarri, ezin da datarik jarri. Noiz esaten dugu hizkuntza sortu dela. Gizakiaren ezaugarri ezinbesteko izan behar baldin bada hizkuntza bat izatea, gizakia, biologoek gizakiaren Homo sapiens espeziearen sorrerarekin batean, edo garai hortan kokatu behar dugu hizkuntza. Bueno, hori baldin bada, duela 200.000 edo duela 500.000 urte etzaita xola. Markatzen dituzten hor badago gene batekin egiten dituzte beraiek zerak, FOXP2 izeneko gene bat da, eta itxuraz hizkuntzaren gaitasunarekin lotura duena, eta hor mutazio batzuk ni hortan naiz aditua. Gene horretan gertatu diren mutazio zenbait kontuan hartuta, 250.000 urteko zero. Pentsa dazue, gauzak perspektiban hartzeko.
Duela 250.000 urteko kontu ez ari baldin bagara hizkuntzen sorreraz, euskarazko lehendabiziko datuak noiz ditugun. Eta zer gertatu ahal izan den 258.000 urte horietan guztietan. Orduan, hitz egitea euskara ama hizkuntza da, edo nik ez dakit oraindik ama hizkuntza zer den hola, Esaten baldin bada latina ama hizkuntza dela eman dituelako beste zer horiek, orduan zein dira ama hizkuntzak? Babeleko dorrean hitz egiten zirenak, 72ak? Bai, baina ama hizkuntzez hitz egiten badidazue, definitu behar didazue zer den ama hizkuntza bat. Eztabaidagarria da eta uste ezagun horretan. Bai. Bai. Nik horri buruz idatzi dut mila eta neure iritzia badut. Bai. Eta neure iritzia ere multisemikoa da, lehengo aipatu duzu moduan. Nirea multisemikoa da, baina beste guztiena ere bai. Zer esan nahi du multisemikoa? Bueno, zein jarri diozutzu Marteko Bai. irudi horri. Marteko aurpegia, bai. Marteko aurpegi horri zein jarri diozu teknikoa. Ah, pareidolia. Bueno, Bai. nik horri multisemia ditzen diot, neure disiplinarekin. Orduan, Eta zein da zure disiplina? Bai, jakin nahi dut, ez dakit, esaten diaz dut, ulertu nahi dut. komunikologia. Bueno, eta horrek esan nahi du, baten diskursoa ere Bai, bere aurre iritzien arabera moldatu dezakera batek, bai, bai, eta hola egiten dut nik, eta uste dut zuk ere bai. bai. Behar bada, Beste bai. guztiok ere hola egiten dugula. Bai, Orduan, aipatu beharra dago, termino bat agertzen denean bere definizioa. Sol esaten baduzu, zuk sol horri buruz hitz egiterakoan esan behar duzu aurrez bai, zeri buruz ari zaren. bai, Hori definitu ondoren ez dago gero zeri. bai. Baina horrek hizkuntzaren sorrerarekin nik ez dut ikusten zer lotura duen. Sorrerarekin Bai. duen apartekoa da. Ez dauka ze ikusirik sorrerarekin, edo ez sorrerarekin. Baina hizkuntza bat sortu egin da, edo ez da sortu. Ez, hizkuntzak gaur egun ezagutzen ditugun bezala dira aurreko hizkuntza horren aurreko egoeren jarraipenak. Horregatik galdetzen izuenea gaurkoa eta 19. mendekoa hizkuntza bera zirena, ez? Hor badago kate bat, komunitate bat, transmisio bat gertatu da. Etengabe aldatuz joan da hizkuntza, duela 2000 urteko euskara izendatuko genuken hori, eta gaurkoa oso diferenteak izan daitezke. Baina hizkuntza guk hartzen baldin badu gaurko euskara da lehenagoko egoera batetik datorren hizkuntza bat. Eta horrela joan gaitezke, ariketa galdera hori erantzun ez dezakegun arte. Alegia hizkuntzak noiz sortu ziren giza espezian. Eta horrek ez du erantzunik, eta ezin dut erantzunik eman. Badauka nola baiteko erreferentzia bat. Zenbat denbora behar du, zenbat hizkuntza bat generatzeko monosilabotik hasi eta pentsamentu abstrakto bat adierazteko erara heldu arte. Zenbat behar du horrek? Hizkuntza bat inventatzeko zenbat denbora behar du? Baina, Kontu hori da. bai, baina gauza da, bai, baina horra hasi zara asumitzen monosilaboak zirela lehenik, hori ez dakigu, nik behintzat ez dakit, bai. Egonda pertsona bat, horri buruzko hipotesua jarri zuena, eta barre egin zioten. Euskaldunok joera hori dugu. Geure aurre iritzien ez dagoenari, eta berrikuntza sortuari, printzipioz, dudan jartzea hori beharrezko da. Baina berez alde batera ustea, ez zait iruditzen egokia. Baina zer, Hasieran komentatu duzu hirurogiko aurkikuntza dela eta zuhurtzia eskatu duzu Bai. aurkikuntza horrekin. Bueno, Nire eskatu kuriosidadia da, zein izan den zure sentimentua aurkikuntza horrekiko? uste dut hasieran aipatu dela, ez dakit lehen zuetako batekin hizketan,
Decepzioa. Decepzioa, berehala hasi ginelako interpretazio batzuk eginez, nire ustez ez ditugunak behar. Eta nik hori galdetu diazunez sentipenaren aldetik, iruditzen zait, eta hoia maila soziolinguistikoan edo erantzungo dut, iruditzen zait Euskaldunak etengabe ari garela gure burua berresteko aitzakien bila. Guk Euskaldun gisa ez dugu irulegiko esku baten beharrik gure euskalduntasuna berresteko. Ez dugu ez da ere etxepare baten beharrik. Euskara idatzi ez balitz, Euskaren historiari buruzko zerbait hitzaldia izan da gaur. 19. mendera arte edo 20. mendera arte Euskara idatzi ez balitz ere, ez genuke eskubide gutxiago izango gure euskaldungoa bere hortan aldarrikatzeko. Eta irulegikoa bezalakoekin, irulegikoa bezalako aurkikuntzekin, askotan iruditzen zait, eramaten direla hor agertzen diren datuak analisi hizkuntzatik kanpokoetara. Eta horrek dezepzio pixka bat ekartzen niri, gizarte bezala gure ezinak erakusten dituelako. Hori da nire sentipena. Ederto, honekin amaituko du gaurko saioa. Gogoratu datorren astean Pello Zalaburu izango dugula hemen Euskara Batuaren bizibidea erakusteko, eta azkenik berriz ere txarlo bat itzarien da. Bai, 10 minutu luzatu naiz, ez zain.